Etxebizitzaren krisia eta aurre egiteko neurriak puri-purian dauden honetan, Azpeitiko udalak hutsik dauden etxebizitzak merkaturatzeko ekimena aurkeztuko du gaur. Bai, herriko etxebizitza hutsak alokairura bideratu nahi ditu udalak ahalik eta gehien alokairu sozialera, eta horretarako 2015ko etxebizitza legeak jasotzen dituen neurriak ezarriko ditu, eta besteak beste hutsik dauden etxebizitzei kanona kobratzen hasiko da. Hori baino lehen ordea informazio kanpaina bat abiatuko du herrian, eta etxe hutsak izan daitezkeenen jabeekin harremanetan jarriko da dituzten aukeren berri emateko. 2015ko etxebizitza legeak esaten du hutsik dauden etxeek ez dutela beren funtzio soziala betetzen. Nagore Alkorta, Azpeitiko alkatea, egunon. Egunon. Zenbat etxe huts daude momentu honetan Azpeitian, eta noiz esaten da etxe bizitza bat hutsik dagoela? Bueno, momentu hontan guk ditugun datuen arabera, 573 etxe ditugu Azpeitian. Gutxi gorabehera ditugun etxe kopuru guztien 10% izango litzateke. Eta, bueno, legiek sartzen du etxebizitza bat utzi daola ulertzen dela 2 urte jarraian inorrez baldin bada bertan bizi. Orduan irizpide horren arabera atea dekuk etxebizitza utzen zerrenda. Hau da, ditugun etxebizitza guztien 10% irizten gara. 573 etxe huts eta zenbat eskatzaile, zenbait etxebizitza eskatzaile daude? Bai, alde batetik ditugu etxebizitzeko alokairu eskaerak, 553 dira momentu honetan, eta gero kontun izan behar dago, eskaero izan aparte, dela beste alokairu pribatuko eskaerak. Osak, eskaerako puro ondile dakeu. Jabeekin harremanetan jartzeko asmoa duzu, aukera ezberdinak aurkezteko eta aholkularitza personalizatu eskaintzeko zeintzu dira aukera horiek? Bai, bueno, sortez, Azpeitin badako etxebizitza plan bat, 2021 urtean hartu genuna, eta horren baitan etxebizitza bulego bat iriki denun, 2022 urtean. Orduan gure asmoa da, kanona aplikatzen hasi aurretik, gure ustez etxe utzen jabedien hoiei gutun personalizatu bat bidaltzie, eta etxebizitza bulegun aholkularitza bat eskainiko zaie, zanez nolabait ez alternatiba izango lituzketen etxe horiek alokairura bideratzeko, eta gure ustez ez alternatibaik seguruena da etxebizitza horiek bizigune programa eramatie, batez, horrek eskaintzen du segurtasun juridikoatik. Gainera dagoeneko Azpeitin baditugu 78 etxe bizigune programan, harremanetan gaude bizigune programa kudeatzen duenetik, eta behiek ere ikuspegi honakin ikusten dute guken olako aktuazioik martxan jartzie. Eta ez esaten badiote merkaturatzeari, orduan bai kanona, zenbatekoa? Kanona dekretuek ezartzen du, Eusko Jaurlaritzak onartutako 199/2021 ezartzen du, kanona izango dela 10 euro metro karratuko urtien, eta etxebizitza horrek utzik jarraitzen baldin badu, urtero 110ko kopuru hori handitu daitekeela. Beraz, 90 metro kuadroko etxea duen batek, 900 euro ordaindu beharko lituzke kanon horren bitartez. Izango zarete, Euskadiko lehen udalerria kanona ezartzen? Bai, kontuen izan behar dugu, ekimen honen helburua ez dela kanona jartzi, Horratik hasieran ez, lehenik eta behin gutun bat bidaliko zaie jabiei, gure helburu nagusia da ez, utzi dauden etxebizitza horiek, alokairu ateatzie, eta dakeunen arazolarri honi ez, izkenbide bat ematia. Eta gero noski, jabe bakoitzek erabakitzen baldin badu, alokairuraz jartzi, legik ematen dizkigu mekanismo horiek erabiliko gintuzke. Eta etxea ez badago egoera honean, lanak behar baditu? Asuntu da, etxebizitza bezala deklaratzeko, kasuistika konkretu batzuk daudela, eta esan behar da 2 urte jarraitzen utziko behar dela, salbu justifikautako kasu baten ez baldin badago. Kontun izan behar da, etxebizitza hori egoera honin ez baldin badago, udaletxek diru laguntza lerro propio bat jaso du laur kontutan, Eusko Jaurlaritzak ere diru laguntzak eskaintzen dituela, eta gainerazuk etxe hori bizigune programan jartzen baldin baduzu, obratako finanziazio lerro bat eskaintzen dizula. Zuen esperientzaren arabera, lehen esan diguzu kasik 600 lagun izena emanda daudela etxe biden horro Azpeitian, eta eskari handiagoa ere badela, nork du zailtasun handiagoa Azpeitian etxe bizitza bat alokatzeko, zein da soslaia? Asuntua, 2021 etxe bizitza plan hori gintzanin, diagnostiko bat egin eta azterketa bat egin zen. Eta ikusten zen, kolektibo konkretu batzuk, sekulako zailtasunak zituztela
etxe bat eskuratzeko, bai alokairu edo bai salmentan. Nagusiki, emantzipa honeten gaztiek, guraso bakarreko familiek, adinduek, eta nolabait ez baita ere, azpetira bizitza etorri berritzen pertsonak. Eta ulertzen dugu ez, egoera zargarrien dauden pertsona horiei atendien berdiola, eta gainera ez, mekanismo batzuk egin ditugula, zeinetan ez, etxe utzoien mobilizatzeko, dakeun arazo honi, konponbideen zati handi bat behintzat emango geniliokela. Managora Alkota, Azpeitiko alkatea, eskerrik asko nahi duzun arte. Eskerrik asko zuei.